gure azkenengo eguna da hemen, jaialdiarena ere bai, eta bakizu azkenengo eguna izan da, gure izango garela, gure energia apurroiek xautzeko prest, eta dena emateko prest. Azkenengo saioa orain hasi, eta 8 arte irrati bidez gaztean betiko emisioan, eta baita YouTubeen sartuta ere, gaztearen profilean klikatu, eta hortxe ikusiko duzu hemengo seinalea zuzenean. Irrati bidez entzuteaz gain, ikusteko aukera ere baduzuelako gure gonbidatuekin, gure kolaboratzaileekin, musikariak, bertako giroa, eta nik esango nuke gaurkoa izango dela igual egunik jendetsuenaz esan digutenez, gaurko egunerako ia sarrera guztiak agortuta genituen, beraz gaur jendetza espero da Kobetamendin Bilbon, eta horren dena edo bertako lekukotza hori guztia zuen ganatzen saiatuko gara arratsaldean zehar. Alain, arratsaldeon. Arratsaldeon Ibon beste behin. Zer modu zaude? Oso ondo gure etxean dagoeneko, ze 3. eguna hemen Bilbo Kalaifen urte hontan, eta hau guretzako ja etxea da. Hemen lotarako lekuera izan genezake atzean, hemen atzean, bueno. Hor jarrita. Hemen atzean igual lekua geratzea. Fotokolonen atzean igual, bai. Igual. Iraia Kamra, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta zu ondo? Ni ederki. Ederki, fenomeno. Bai, fenomeno, bueno. Gaurkoari, bueno, ze pasaote da bueno horrekin, bueno, igual geroxeago azalduko dugu zer pasaden, ze gaur goizean abentura batzuk izan ditugu, eta gero tarte baldin badugu horren berrire emango dizuegu. Hala ere, gaurko eguna garrantzitsua da, musika da protagonista nagusia, musikariak ere hemen izango ditugu, endabiziko gonbidatuak gurekin dira prest, baina goazen argazki bat egitera. Bai. Gaurkoa da, BB Kalaifen 17. edizio hontako azkenengo eguna, larunbatekoa, eta gaurko radiografia bat egingo dugu, izango dugun kontzertu zerrenda horrekin. Eta hori Alainek eskainiko dugu. Prest, Alain? Prest. Venga, ba. Nork ez du gaur gauean Arcade Fireren ereserki hau abestuko, Kanadarrak goizeko ordu bat terdietan pasako dira agertoki nagusitik. La vida cañón. Adize Rosaliak berak gomendatu zuen duela gutxi Alcalá Norte taldea, eta estenatoki nagusian ditugu oraintxe bertan La vida cañón bezalakoak abesten. Puro entendido y mi chica comandó. La vida cañón. Jungle Britainiarren doinu atseginek Taylor Swift dantzan jarri zuten Coachellan, eta gaur ere Kobetamendin astintzea espero dugu agertoki nagusi hori 10:00. Eskarmentu handia duen taldea da Zea Maiz, eta oraintxe San Miguel aretoan ditugu bilbotarrak dena ematen. Molly Rankinen ahots goxoa entzuteko aukera ere izango dugu, Always Kanadarrak Bifiterreko karpan izango ditugulako gaueko 12:30. Eta hortxe duzu gaurko kartela, gaurko eskaintza zabala, gauza batzuk pasa dira eta beste batzuk gertatzekoak dira. Eta begira, pixkatxo bat jarriko gara iraganera begira, ze gaurko festivala beti bezala oso goiz hasi da, arratsaldeko 5:00 aldera Okimoki talde getariarrarekin, eta justo ordu horren bueltan beste banda euskaldun batek ere bere kontzertu eskaini du, eta gurekin dira jasetean, gurekin dira Bizkaitik Bilbotik Airu taldeko lagunak, arratsaldeon. Zer dut arratsaldeon. Bueno, izue, kontzertu eskaini duzue, gaurkoan zuek zabaldu duzue ia esango dugu gaurko jardunaldia, hemen zaudete eserita, momentu hau, kontzertu eman ostean, asuntoa asimilatu duzue, nola ze gorputzaldi duzu oraintxe bertan? Subidon, la verdad. Bai, nahiko lasai orain, kontzertua ondo atera denez, eroso eta disfrutatzeko goekin. Azuen kasuan etxean zaudete, Bilbon zaudete, halako festival batean jotzerako garaian, zuen gertuko lagunek esaten dute, animatuko gara jaialdira, naiz eta sarrera garestia izan. Kasu horretan prest daude baita sarrera ordaintzeko zuek ikusteko? Pare bat invitazio ere eman ditugu, Bai, baina besteek erosi dute dituztela sarrerak, eta nik uste dut, gu ere gonda imaginatzen dut, hori den motivazioa dela etortzeko. Ibonek esan duen bezala, zuek etxekoak zarete, ez dakit zuentzako jaialdi berri baten, edo BBK Live zuentzako, Bilbao BBK Live, ohiko jaialdi baten askotan izan zareten hemen? Bueno, ni birritan bakarrik egon naz, Bitan. Baina bai, oso ezaguna da, ez da? Azkenean
Bai, ni askotan egia zan. Lehenengo aldia, Green Dayekin, ez dakit 2011 edo 12 edolako zehozer, eta gero... Oso gazte izango zinen, 2011. Bai, 17 edolako zehozer, kola egiten ez dakitzen bat ordu, eta gero ja uste dut beste urteetan etorri naizela, ez dakit igual, urte batezik edolako zehozer. Banda bezala oso banda nostalgikoa, oso banda malenkoniatxua zara, eta zuen soinua, zuen esentzia entzun besterik ez dago. Nola ezkontzen da zuen rollo hori, zigilu hori, festa girora enfokatuta dagoen jaialdi batean? Ze, hemen jendea oso euforiko dago momentu batzuetan, eta zuek baduzu beste poso bat esango dugu. Hori bat egitea erraza da? A ber, oso erraza ez da. Ez da erraza. Egia esan ere, orduaren arabera zeta antolatzen dugu, eta adibidez, pasaden astean bidan jo genuen, eta gauean izan zen, orduan, pues igual, abestiak aukeratzerakoan, pues igual, las que son más movidas, pues horiek ez dakit, ondo antolatu, baina gaurkoan, pues orduan, hori bostetan edo bosterdiretan edo pues uste dut espazioa dagoela, nostalgia hori hor egoteko, eta gero ja azkenengo 3-4 kantak, pues gaina gehiago jartzea hortik. Hala ere zuek, jotzera etorri zarete, baina hemendik geratzeko asmoa daukazue, eta daukazue zer ikusteko asmoz. Kontzertuak diozu? Bai. Beste kontzertua, Alcalá Norte, baina ezin dugu. Gure erruz esan edo duzu, ezta? Bai. Begira, gero hemen izango ditugu, beraz, eurak ezagutzeko aukera izango duzu, hemen pixka gehiago geratzen bazarete. Deskarga egin behar dugu lokalera, orduan. Baina gero Always bai ikusiko dugu, ezta? Always, Louis Hoffman ere, Jungle, eta gero basoa. Bai, basoa, eta nik ez dut ezagutzen, baina zen didate Floating Points oso ondo dagoela. Eta disko eragarri du gainera, urrengo hilabatxo betarako, beraz. Basoarena, egia da, asko aipatu dugula, baina ez dugula ondo azaldu basoa gunea zer den, eta igual komeni da gure ikusentzulei eta entzulei adieraztea basoa hori asko aipatzen dugu gure gune favoritoa da. Zuek airukoek nola definituko zenukete txoko hori, badakigu txoko iluna dela, baduela magnetismo berezi bat, kea, argiak... Harrapatzen zaituen zona bat, denbora osoa hor egoteko ez da, nitzako, baina, bueno, pare bat ordu edo, un poquito de tecnazo ahí, bailar un poquito, ¿no? Bai, niretzako esango nuke dela leku bat, zuk ikusi nahi duzun kontzertuak, ja ikusi dituzunean, ja, cuando estás ya tranqui, orduan, basoa joaten zara, eta, bueno, nahi baduzu edari batekin edo edari gabe, eta hor egongo zara, no sé, como disfrutatzen eta lasai, eta, no sé, como beste gunean lagun batekin hitz egiten genuen Climax pelikularen rollo hori ikusten dela ere. Eta nolakoa da Bilbao BK Lifeen jo behar duen talde baten eguna? Zuek ze ordutan etortzen zarete ona eta zenbat denbora pasatzen duzu dena antolatzen, dena prestatzen soinu probak egiten, hori nola doa? 3etan heldu gara, uste dut. Gainera, etorri gara Pirineo zuretik. Zuzenean zatuzte? Bai. Han lo egin dugu eta etorri gara, heldu gara 3etan edo, eta deskarga, muntaia eta gero soinu proba. Pare bat ordu lehenago delako zeu. Bai. Hau den egin duzue con lo bueno y con pena, esango dugu, ezta? Zuen diskoa dioen bezala 13 kanta, eta egia da, oso txalotua izan den diskoa dela hau, eta belaunaldi berriko euskal estenako erreferente batzutan bilakatu zarete oso denbora gutxian, esan barra dago. Halako titulo pomposoak nola hartzen dituzue zuek? Pues de ser una intensa, ez dakit. A ber, azkenean tituloa, hori titulak izaten du, baina niretzako da, iraganeko, ez dakit, momenturen batean pentsatzen duzunean beti dagoela nostalgia hori, pues lo bueno, eta gero pena, pues azkenean gauzak amaitzen direnean, pena baten duelako. Egia da, zuen estilo horretan, hemen Euskal Herrian behintzat ez genuela horrelako ezer ezagutzen. Zuen inspirazioa, zuen iturriak zein dira? Nondik edaten duzu zuen musika egiterako orduan? Imaginatzegu, hemendik kanpoko gauzak ere kontsumitzen dituzuela musikalki, zuen musika sortzeko, ez? Bai, galdera hau erantzuteko beti, azten zaizkit taldeak, baina esango nuke, Britpop edo, orain ez dut hainbeste ere entzuten, baina nerabean nintzenean Arctic Monkeys a tope, King Krul, ez dakit olako
indie pop rock. Smiths italiano. igual baita ere, The Smiths. Bai, baina, bai gustatzen zaidala, baina ez dut asko entzuten, orduan ez dakit, baina bai, Gertu rollo daiteke hori. hori da. mundu hortara, ez da? Airu taldeko lagunak gurekin gaurkoan, hemendik segidan nora zoazte? Ea Alkalan horta harrapatzen duzuen, edo azkenengo horretara, edo... Hombre, igual, La Vida Cañón entzuteko aukera izango duzu, Ja, nik uste claro. azkena joko dutela, Bai, hori seguro. hit, bai. Hit hori da. Airuko lagunak eskerrik asko tortzegatik, demora eskaintzagatik, eta ondo pasa jaialdian, atxeen asko. hartu, Pirineo Sur, Bedeka Live, eta, bueno, igandea zuena da. Vale, jo, Eskerrik eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaztea, BBK Live jaialdian. Zentetik kanpo daukagulako ikusaioko aurkezlea den Ibon Fernandez eta hementxe dabil saltxa guztian sartuta jende mordoa daukagu hemen aurrean eta ez dakigu Orain pixkat olatu bat bezala etortzen ari da, ez? batean nik ez dakit hau den ordu gakoa, Bai, uste baiet. puntako ordua, baina hortxe daukagu Ibon jendartean sartuta. Ibon Fernandez hortza zaude, arratsaldeon. Arratsaldeon hemen nago, eta hau probatu gabe ezin nintzen geratu, ze egia, enbidea pixkat eman didazuela azken egun hauetan momentu hau probatzen jendartean, eta gaur esan dut begira, goazen saiakera bat egitera, eta BBK Liveko ikusentzuleak ezagutzera gertutik. Ez dakizu ze jendetzari den sartzen, enezak igualako mugimendu azkar bat ikusteko ze jendetza daukagun, bueno, ez dago mugimendu egin beharrik. Ez dago. Hemen dago. Ja. Zure atzetik ez dakizu zenbat jende ari garen ikusten, Ibon. Bueno, goazen mikrofonoa sartzera. Venga, a ver. Ea ze jende topatu dezakegun gaurko jardunaldi honetan Bilbao BBK Liveen. Kaixo, arratsaldon lagunok, zer moduz? Arratsaldeon, etorri ona. Agur ba baino, Segundutxo bat bakarri da. Zure lukara ikusteko baino, ez da? Zein da zure izena? Euskalduna da, bai. Zein da zure izena? Iker. Non goazera Iker? Bilbotarra. Gertu daukazu? Bai, bertan. Eta lotarako etxea daukazu bertan? Bai, claro, lotarako Kanpinik etxea gabe eta ezer? Bai, kanpinik baita zer, bai. Bueno, ze ikustera zatoz. Hau ikusita, esango nuke, zuk baduzula jungle rollo bat, jungle... Jungle ez ostixek. Niri tapa eta leturia, zoin gaur bat ez ikusta. Tapia eta leturia eta pantxoa eta peio beti, osea. Eta zer egiten duzu orduan hemen? Ba, guztakatelako urtero etorten gata guztajaku, baina bai. Eta ze ikustera zatoz, saia dazu, tapia eta leturia guai dago, eta... Olympia Zine eta Arcade Fire. Bai. Ibon, galdetu jozu bere inspirazioa zein izan den look hori sortzerako garaian. Galdetzen dit alainek... Zera bitxipetan. Baina esango dizu, lasai. Lasai. Presa, hauka mutilak, alainek galdetu dit zein den zure inspirazioa luka osatzerako garaian. Inspirazio estetikoa, Betxo, inspirazioa da, hau dala aberriko moda, nik aberriko moda guztajate. Danak ezautu zuen markien, hori esaten hori lako publizidarik etxen. Aberriko moda. Instagrama zein da? Gure herrikoa. Loreak mendian da. Gusten ezela? Aberriko moda. Aberria, ia galdu ikatzu, eta hemen zer dan aberrixe. Ui, aberriko punto moda uste nolako zer, baina ez. Loreak mendian da. Ezagutzen dugu hori. Dirutxo batzuk utzi ditu, Joe baiet. Gaur esan digu, justo gure jefeak esan digu, ematen duela, Gazteako lantaldea Adidasek patrozinatzen duela. Usabie, euskaraz usabie. Usabie. Politxea begatzen da usabie, jefe baino, usabi politxea. Usabie. Bizkaitara zarelako, ez da? Hori Gipuzkoan ez da esaten. Bueno, gure usabiek esan digu, Adidasek ematen duela, patrozinatzen duela gure lantaldea, eta hemendik egingo dugu deialdia, Loreak mendianek interesa baldin badu gu jantzteko. Patrozinatzeko. Andrea jantzita dago, gu prest gaude. Aiker barkatu. Memorixia hau dauken bat ipini zeinkia, alase. Zenekin desastra, izoi gauza tipikoa da. Hori berezko dauka Ibonek, lasai. Oin dela segundoko pertsona baten izenak, orda. Baina, gero igual gauean bai, Igual bai. I'll see you later. Ondo pasa. Eskerrik asko, txalo bat. Mutila espabilatua, Oso ondo. Bueno, guazen jendea gehiago topatzera Bai, asko jendea dago, beraz norbait topatzeko aukera izango duzu fijo, Ibon. Edozein. Bera, hau etxek. Etorri hona lagunok. Jazta, bai, hauek bai. Lukazo Kaixo, gainera, arratsaldeon. Bai, luke ederra. Arratsaldeon, zer moduz? Soy canario, así que va. Está bien. Buenas tardes, ¿qué tal estás? Bien. Bienvenido a Bilbao, al festival. ¿Es tu primera vez aquí en el festival? Mira, ve. ¿Y qué onda? Porque de tus tierras canarias al verde del País Vasco habrá contraste, ¿no? Hombre, y también hay verde, pero sí. Oye, ponte abajo que pareces más alto que yo. Ponte aquí abajo. Eta bizaia dala, Ibon baino altu izatea. Sí, hay mucho más verde, se ve todo. Lo malo es el barro, porque a mí lo tengo en la... Orain hitz egingo dugu, oinetakoen inguruan, ze alainak ere badu zerbait komentatzeko horren inguruan. Berak ere zikin dauzka, Oinetakoen asunto honekin gabiltza begira, match. Bida, match egin duzu, Ibon. Hori da, eta garbitza kosta egiten da. ¿Qué vas a ver hoy en el festival? Voy a intentar verlo casi todo. Ahora vamos a ver si... Canal Norte ya acabó, así que ahora vamos a ver a Sea Maíz o a los bichos. ¿Te gusta Sea Maíz? También. ¿Y de qué lo conoces? Me puse a escuchar todo lo que venía y vamos a escucharlo.
pues maravilla, pues pásalo genial y disfruta del festival. Eskerrik asko. Agur. Betxalo bat. Uste honen pixkanaka erortzen ninduala, ze uste honen gero ez da alto tipo de ni socorro. Listo, ez da? Listo, maravilla. Vale. Aizu, gaina hor geratzen gara, Kanari Eruarteetatik datorren tipo bat, ze amaiz ikustera doa, eta hori nik uste dut polita dela. Bai, oso polita da. Primeran, ze egingo dugu ja espedituko gara, Ibo, no hori da, bai. Gaztea, BBK Live jaialdia. Fernández Arratxaldeo. Hola. Hau ere Adidaseko abestuta. Bai, beti ere. Hori da. Bueno, bere, zure erronkak, jolasak eta asko gustatzen zaizkigu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gaur, goiz oso eman dut horrekin, kontu horrekin, buruan bueltaka. Espero gaur beste zerbait ekartzea, gauza hori, buruko ilusio hori gainetik kentzeko. Vale, bai, gaur ekarri beste gauza bat. Bueno, kontu da, gaur bai jolatu beharko dozuela, baina nik esango du edaz, jaialdi honetan jo daurien edo joko daurien talde eta artista batzun izenak, eta zelkatu beharko dozuez, 3 taldeta. Bueno, 3 talde dauz, da horretako baten. Dala, zeta belaunaldia, milenialak eta boomerrak. Baina ez da adin kontu bat, bale? Da, aktitude kontu bat, estilo kontu bat, adin kontua, bada, no dakigu zentzuk diren gazteagoak, zentzuk zarragoak, ez da literala, bale? Da, ze bai demote dozuen, orduen. Erabaki beharko dozue, noen salkatzu dozuezen, eta segaitik, motiboak emon. Bai, arrazoia bat, banda bera ala bandaren jarraitzaileak. Claro, batzutan egon aldao aldea, ez da? Ez daukazu garbi ze planteatu zuk ere, ez da? Hori irakurri dut zure aurpean oraintxe bertan merezi. Ingo igual jarraitzaileak divertigarriagoa dela. Nik uste dut jarraitzaileak dira garrantzitsuenak, ez? Igual kasu honetan. Perfecto. Hasiko gara. Venga, lehenengo egunan hemendik pasausan personita bat. Jimena Amarillo. Eta aukerak ziren Z, millennial edo boomer. Boomerrak, bale, 3 zaku. Nik garbi daukat. Nik ere. Millennial. Ez, hori... Zetak, Zeta Ni naiz millennial. Eta ni naiz oso Jimener, Egon nintzen kontzertuan eta nuen konektatu asko. Nik bai. Ja, aitortzen dut. Ez aiotu zuberari. Iraia konektatu zuen, Venga. eta Iraia da gazteena, eta igual horregatik, ez? Nik uste dut Zeta generazioa dela, gehien, bere publikoa gehien mugitzen duna, ez? Bai, nik esango nuke baiet. Bai, Zeta generazioa. Bai, bat nator, nik bai, Zeta generazioa ipinot. Bale, Massive Attack, kontuz, Terno Pantanoso. Massive Attack. Nik egia da, ez dudala gehiagi kontrolatzen talde hau, eninduelako harrapatuela gehiagi, baino neretzako bere jarraitzaileak Boomerrak. Neretzako Boomerrak. Bai, niretzako ere ber. 80 markadako banda bat, hori izan behar da, bestela zer izango da, Boomerrak. Boomerrak. Nik da, batez ere, Ilaski Serrano etorri zelako ona, esatera berak ikusten zuela. Horrekin zer esan edo Esan duzu, Ilaski Serrano Boomerra dela. Bai. Bomba. Bueno, ez dakigu bera dina, baina, bueno, Ilaski berak esan zuen lehen kontzertu orain dela 20 urte ikusi zuela. Ja, bale. Bai, bada. 2004. Ba, hortxe geratzen da. Beraz, Massive Attack taldea esan dugu, Boomer taldea dela. Eta outfita, zalena zelan deskribituko zinuen Massive Attackena? Iluna... Alkandorak. Kamiseta beltza, fijo. Bai. Gero, garai baten kresta ematen zuen jendea, eta horren kresta ezin duena egin, eta pixkat ez da mundu hori ere, Kresta ezin duena egin, zergatik? Burusei daudela. Bai, igual. Vale, urrengoa, Los Planetas, bueno, urrengoa. Ba, iguala, ez da. Hau zaku berean. Iguala, bai, inglesa zakienak, ez? Hori, eta hau dira gehiago Alkandora loradunak, indie, guk hauei einedun indiak deitzen dira. Malasainako indi horiek, ez? Malasaina baina lehen, malasaina modernoa zanean. Esperaiek esaten luketen bezala, malasaina ondo zegon garaian. Perelu, Campos, vale. Martin Urrutia. Bueno, supergarbi, hau da Zeta generazioa. Oraindik ez dugu bakar bat bera ere millennialzakoan sartu, Ja. Ez dago millennialentzat ez da millennialen urtea aurtengoa Bilboek alaizen. Nola da posible? Esangot urrungoa da millennialentzako. Sinova millennial da. Bai, millennial da dudari gabe. Dago millennial eta boomer millennial. Zertzen millennial. Ni naiz, baina zea dintarte da millennial. Uste dala 80 piku, 80 amagitxi. 85 artea da. Sinova millennial da. Baina dago millennial eta boomerren artean hor gatazka. Nik boomerrera ere gerturatuko nuke. Bai. Nik uste bai. Hau da, hau, destroy. Hau da, nola bera den gazteena dantaldea. Nirentzat dena dira boomerrak, dena dira zarra behar. Aria, zaplasteko batzu botatzen hemen. Isildo egin honetan, baina millennialenzakoan sartu genezake. Vale, gaurko kartel buruetako bat. A ver. Jungle, zekizelan esaten da. Jungle edo jungle? Jungle. Baita ere esango nuke millennial dela. Niretzako
hau zailka ezina da, bere jarraitzaileak, osea, Jungle taldearen jarraitzaileak oso anitzak dira, osea, publiko asko oso zabala dauka. Ez dakit, da igual hanka sartukot, baina ez da apur bat Tote Bag Frida Kahlo. Perfilia. Niretzako Jungle taldea da 8 bat ardi baten azalean. Ui. Ze, hauek doaz heldu modura bezala eta badokate rollo heldua, baina gero TikToken kanta bat viral egiten da. Orduan, parte gazte hori lortzen dute TikTokeko kontu horrekin, baina gero berez jende heldua da eta jende mileniala da. Mileniala da, bai. Jungleen gustokoa. Shinoa eta Jungle momentuz? Bai, zein. Samantha Hudson. Wow. Wow. Hau oso zaila, nik uste dut, hau dagoela Z generazioaren eta milenialen artean. Bai, berdina esan bat. Hor biak hartzen ditula, ez? Bai, baina, gero bapatean zure amak dino, ai, que graciosa, está hola, ez da, o sea, Andorari be Gustavo Aljaki, Bai, senyoreatzen du pixkat. Bai, badauka divorciada energia hori, hori, ez? Claro, zaleri buruz ari gara, o sea, ez da artista bera. Ja, nire amak ez dakin orden Samantha Hudson. Atzo argazkia bidali nion Samantha Hudsonekin ateran una, eta etzekin zintzen. Baina igual esango nauke publiko eklektikoena esan dugunentatik honek dekola. Bai. Alain, zure amak ez dakin orden Samantha Hudson, baina ezin dugu ahaztu nola Samantha Hudson bere garaian agertu zen La Sextako albistegietan, eta erreportariak Samantha Hudson nahastu zuen, fruta erosten zegoen andra batekin. Ez zuen nahastu, fruta erosten zegoen. Baina, andra batekin nahastu zuen. Andre, heldu Ustez, batekin esan egon, beraz, oso transversala da, Samantha Hudson. Vale, eta azkena, Grace Jones, atzoko kartezuetako. Nik ez dut ni idea personan. Garbi daukat, zeta. Nik dara da iruegun esaten Grace Jones, no sé, ¿qué? Ez dakit nordan persona hori, ikusiot Googleen argazki benan ikusia zuena. Emakumenek gauza asko egin dituen delako, eta poparen historia delako. Bai. Errespetu pixkat. Baina, esan berra daukat, zalantzari gabe hau dara boomerren zakua, baina ikusi ditut baita irudi batzuk, bere atzoko kontzertuan nola agertu zen bera, eta 76 urte eukitzeko, oso gazte dago, eta energia behintzat. Zelango muskuloak, zelango perdi, zelango... Txalo bero bat Grace Jones entzat. Graceistak formazioa. Vale. Publiko berotze. Eta oin, bonus track, vale? Bonus track. Bola plus, bingoan zan daurien moduen. Guko zaleak, azkena. Gure entzuleak? Bai, non zelkatuko zinu esen. Gu saioko entzuleak. Millennial eta boomerren artean. Zer ba? Eta zetaren bat edo beste badago, tantaka. Bai, gutxi da baina badaude. Bai, gu gara Samantha Hudson bezala. Vale. Den hartzen dugu. Den hartzen dugu, hartzen ditugu umeak. Hartzen ditugu, ja, millennialak. Umeen gurasoak. Umeetatik pasatzen da millennial altuetara. Umeak ez dire zeta, Umeak ja da beste gauza bat. Horendik izenik ez daukatzen. Orduan zeta ez, orduan millennial eta boomer. Gaztea, BBK Live jaialdia. Eta bulegoko Xabi, arratsaldeo Xabi. Kaixo lagunak, atzaldeon. Haupa, Xabi. Espaldikoz. Zer moduz? Oso ondo. Atzan dugu kanta hauxe bulego eta Zea Maiz gaurko protagonista handioetako bada, eta ez dakit Zea Maizen kontzertua, klar, oraintxe bertan da kontzertua, igual hemen gurekin egon eta gero, ziztu bizian joango zara bertara. Hori da nire plana, bai. Egiz esan Zea Maizi guztu kriston gaukin nago, espaldi ikusi zuzenin da. Eta bai, asko guztu ezaten talde bada, eta... Bai. Eta bulego topera, Xabi, bulegorekin zabiltzate, gelditu gabe kontzertuak ematen festivaletan, herrietako festetan, hor bai dagoela agenda galanta, eta aurtengo udak ere tanker hori izango du, ezta? Bai, hori da, egiz esan oso disfrutei gaude aurtengo gira hontan, oso poliki izaten nahi da. Jenin erantzune, ikusten lehen urtetik genuna, haunditu indala, geute interes gexo daola, eta bai, gero taldekidikin oso posi gaude, asko iga disfrutatzen zuzenegotan, bai. Bueno, entzulek ez dakite eta ikuslek ez dakite hau dakiten, baina, Xabi, zuzatoz, Madriletik zuzenean, Mad Cool jaialdian egontzaretelako, ez da aste pixkat eroa izaten ari, esan dut, Madrildik han emozio pila bat izango zenituzten, orain hemen, nolako izan da esperientzia hori? Ba, esperientzia oso politia izen da, egize, erue, eta genek guztau izate kontzertu ikuste jutie beti, Euskal Herrixen baldin ba ondo, eta kanpoare junber ba ere, bai. Gu otxute da bizkete mendik eta hona ibiltzea, eta bueno. Ondo, Madrileko izen zen politia, Dua Lipagin flipau genuen, beha ikuste jun ginen gexen bat, kriston bolazo izken izun, da asko inspirau batu, gurire bai, eta hori izen zen oso asko disfrutau genuna.
gaur etorren nahi zona bat, bueno, larun bata libre, azke pare bat aste txauki ditue kontzertu gabe, eta gu, eta ni bereziki olakotan momentutan ez, libreoteien momentuk, tentatzen eta aprobetxatzia, olako aukera daudenin, kontzertu ikustea etortzeko. Zaila izaten da asteburu hau, jaialdi asko batzen direlako asteburu honetan, eta askotan zaila izaten da, segunda ze artista ikusi nahi duzun, aukeratzea eta antolatzea, ez, dena egiteko. Bai, egiz esan, hori, ordutxe ikusi berri jotzu, aukera, hau talde joan berrezun ikustea, ni pertsonalki, elkarrizketa du gautegun zeamaiz ikustea jongo naiz, gero El Columpio, Jungle, eta gero, gauek deparatzen pixketona. Ikusentzulekin nabarituzu ezberdintasunik matkulen ikusi duzuena eta hemen ikusi duzuena? Bai, esango nuke, egiz esan BBK sartu nahi zenin, lehen gortin egiten etorri, eta flipaudet gexen bat, irikuzat ikuslegukin gexo pentsaute hon festival badala BBK Live. Naiz da masibua izan. Matkul zan oso masibua, eta zan azkenin, rezinto bat oso eskombrera gigante bat, montatzen juna oso talde potentik, egize da oso ikuste aukeri ukitzire oso erra dela, baina hau iruditzezat oso zaitute, da iruditzezat jendik asko eskertzeula bat, egon nahiz ostegunin datzontzan musikari lagun batzukin da hori zatezi ben, azkenin, kontzertu ikusteko, eta barrak eta komune, eta jateko lekuk, eta askoz gexo bela zaitute. Da ni uste hori jendik asko eskertzeula. Aipatu duzu Matkul jaialdia, eta hor, sekulako jauzia dago klimari dagokionez, ze Matkulen esan digutenez, bero zapa galanta egin du azken egun hauetan, Madrilen, eta hemen justo kontrakoa, euripean ibili gara, atzo goizean euri jasa izan genuelako, gero arratsalderako ateri egon zen, baina lokatza eta ikusgai izan dugu, hemen presente izan dugu. Aukeran zen nahiago duzu? Nik gaudu daipe. Baina ikusle bezala, ez musikari bezala, non nahiago duzu jo? Bero egiten duen leku batean, ala euripean, testu inguru horretan? Nik euripi baino eson lainopie. Eurik ez pau egin, ni klimau askoz nahi joet. Matkule usen kriston berue, eta bizket inkomodure bai momentu batzuten, azkenien beste jendekin, bero handixe, eta hau eharro. Egia da kontzertu bat izerditan ikustea oso erosoa ez dela. Nahi bintza gertatzen zait, karpan hemen, bida atzo fresko zegoela, baina karpan sartu ginen, ni hasi nintzen bero izaten, eta ja, deseroso nago. Orduan, niretzako fresko zaudela kontzertu bat ikustea hori eskertzekoa da. Nik uste hori mundiala da. Bai. Aizu, eta Dua Lipak izerditzen du? Bai, esango nuke gehiz esan, etzan asko ikusten izerdi asko botatzezuni, are bak uste super pop star hauetako da. Flipaen genuen, nola mogitzen, nola kantatzen, nola dana, etzan gerau, ordu eta erdin etzan gerau. Eta seguro, aizegailu bat izango duela, ventiladore bat, pausu bakoitzeko. Ipurdian sartute igual. Igual, inspirazio bezala, hori apuntatzera ez dago gaizke, bulegoren zatere ventiladore jarri etorkizun baterako. Bai, nik emate bat erixen, uste danantzat ondo etorriko zala. Ba, Xabi, ja bak iguzean maizera joateko desiatzen zaudela, beraz, eskerrik asko tortzeagatik, zorte hon bulegorekin, eta ja, urrengo pausoiek ezagutzeko desiatzen gaude. Oso ondo, eskerrik asko zuei, beti bezala Gaztea, BBK Live jaialdia. Hortxe dugu ja, ikusen zuren artean gure hirugarren lankidea, ez desiatzen zegoen, gure bertako jendarekin hitz egiteko, eta gainera gu saioko entzule batzuk pasadira kaso egitera, beraz, hortxe dago Alain, jendartean mikroa sartzeko prest. Alain Perez, arratsaldeon beste behin. Arratsaldeon, kaixo. Bueno, Alain, hortzaude, ikusten dugu zenbat pertsona ari diren bertaratzen festivalera, eta aipatzen gabiltza, gaurkoa dela Bilbao BBK Liveen egunik jendetsuena zalantza izpirik gabe. Bai, nabaritzen da gainera, nik uste dut, izan gara 3 egun hauetan hemen, eta ordu honetarako hainbeste jende etzebilela sartzen, kobetamendira, eta gaurkoa ikaragarri izaten ari da, zenbat jende dagoen hemen. Aizu hori ikus dekenezake, zuk gaur aukeratu duzun kamiseta, Alain, futbol munduko kamiseta hori, futbol mundukoa. Bauka elastiko roi hori, baina berez musika talde baten kamia da. Bai, baina simulazio moduko bada, eta azken pilan, futbol talde baten kamiseta izango balitz bezala egin nahi izan dute, nik uste dut behintzat. Merina Kristaldearen kamiseta da hori, eta asko ikusten dugu baita futbol munduko roi hori ze, justo begira, parean daukagu gizonezko bat oraintxe altxe egin da, merenderotik. Bai. Eta atletikeko kamiseta dauka jantzita, baina... Markatu! Baina halako jende askori da pasatzen, kirol munduko estetika hori defendatuz. Harrapatu nahiko nuke horietako bat, futbol kamiseta batekin da behien bat, zegia da, aurten esan dugu, gainera Euskadi Irratikoekin hitz egin dugunean, aipatu dugu, futbol mundua oso presente dagoela baita kobetamendin,
aurten, futbol munduko kamisetak modan daudelako, eta badakizue jaialdietan moda oso presente dagoen zerbait dela, eta futbol kamiseta pila bat ikusten gabiltza, oraintxe bertan, hemendik pasatzen dabilen jendearen artean, ez daukagu horrelako kamisetarik, baina... Ez da barazorik, baina alkandora loradunak asko ere, ikusten gabiltza, bota altuak, cowboy estiloko bota altuak ere, pilo bat ikusi ditugu, eta horrekin gero oinak egosita amaitzeko arriskoa dago. Minuta bukatu behar duzu oinekin, Alere esan berra daukat oso inteligenteak izan direla Crocsak edo antzeko zapatekin bertaratu direnak, ze hoiek gero garbitzeko egin duen euritearekin eta izan dugun lokatzarekin, hoiek garbitzeko gero erresenak hoiek izaten dira, Begira, atletik zale bat hortxe. Hortxe daukagu atletik zale bat baita, Bai. Gertura zerik duen pertsona honek. Barkatu. Hau, gero, elkarrezketa egiten. Gau, eski, gauza da, nigo naizela gaur Alcalá Norte taldea ikusten, eta ikusi dut Alcalá Norteko abeslaria atletikeko kamisetarekin zetorrela, eta justu oraintxe iristen zen, eta Ibonek konfunditu... Barkatu, enuen pertsonaki ezagutzen gizona horretik. Ez da zen pasatzen. Baina oraintxe futbol munduko elastiko hori mailan izango dugu gurekin. Bien bitartean alain ez dakit, batekin hitz egiteko aukera daukagun, hor kalean. Saiatuko nahiz sartzen, a ber. Norbito batzuan, bida, hemen jende asko da bilimen sartzen. A ber, ikusiko dut, Flipatzen nago, pertsona batek zure kamiseta iguala jantzita dara mala. Iguala? Bai. Hortxe ikusten nabil, pertsona bat zure kamiseta igualarekin. Esango dut etortzeko? Bai. Etorri zaitezken momentutxo batean, torrenea. Begira, hau bai dela match perfektua, txalo bero bat! Iguala. Kamiseta iguala, daukatela bilagunek. Oraintxe etorri zara hemen Bilbo de Kalaifera? Oaintxe bertan. Iritsi berritan. Eta nola daukagula kamiseta berdina? Osea, baita Merina Grisen jarraitzaia? Oso jarraitzaia. Jarraitzaia zutxua. Gaur ze ikusteko gogozatoz? Jungle, Arcade Fire, pixka eta loloko, egia esan ez hola puntual, pixka ondo pasatzea, generalen musika bizitzea, hola. Iritsi berritan? Iritsi berritan. Galdu duzu Alcalá Norte taldearen kontzertu, oraintxe mandutela hemen nagusian, Badakit. Baino, galdu duzu kontzertua, baino jarritu dezakezu zuzenekoa, ze oraintxe bertan elkarrizketa egingo diegu Alcalá Nortekoei, Ze ondo, mundu guztia piztu irratia, eta entzutea, eta ikustera, hemen baldin badaude mendikan. Zoragarri, eskerrik asko. Bueno, haupa Merina Gris, haupa Jofe. Haupa zuek. Venga, eskerrik asko. Aipatzen dugu ikusten gabiltza, Bueno, amintxe gabiltza. Kirol munduko estetika nagusi dugula aurten BBK Lifeen, eta alain ebeuz hortxe utziko dugu ja kontua. Ze beste gonbidatu handia gurekin dugu zetean, etortzetez guana alain. Ze urrengo gonbidatu handia ja hemen da agertokia utzi berritan, eta banda honetako kidea da bera. Atletik zale amorratua den ala ez, oraintxe berari galtuko diogu, Alcalá Norte, arratsaldeon, buenas tardes. ¿Qué pasa, tronqui? ¿Qué tal estamos? Bien. Oye, ¿ese era de Merina Gris, ese man, o no? No, es un fan de Merina Gris. Vale. Y esta cami es de Merina Gris con Jofe también. Vale. Pues ¿Los conoces? Los dos son amigos. El Jofe en persona y Merina Gris porque compartimos intermediarios con ellos. Balaunca. ¿Qué tipo de...? Vale. Mauca, la agencia, Balaunca, ¿no? Sí. Eso es. Sí. Bueno, bienvenidos a Bilbo. Habéis tocado ahora mismo el concierto aquí en Cobetamendi, en el BDK Live. Acabas de bajar del escenario, ni un mechón sudado. ¿Cómo es posible? O sea, ¿qué capacidad de aguante físico que tenéis? De hecho... Porque soy friolero. Sí, iba con la sudadera al principio, pero me la he quitado. Y eso que te hemos visto bailar mejor que Dua Lipa, como has dicho tú. Sí, es que la vi el miércoles. A ver, me gustan sus canciones y ella pues es hipnótica, pero no baila bien, tío. Palabras mayores, Bueno, ahí podemos discrepar un poco, Sí. De hecho, te vamos a hacer una cosa ahora mismo. En vez de escuchar Alcalá Norte de fondo, pondremos música de Dua Lipa. Es que me gustan casi todas. Para poner así, para animar el asunto, ¿vale? A ver qué tal queda la entrevista. Me gustan casi todas de Dua Lipa. Oye, ¿qué tal el concierto aquí en Bilbo? ¿Qué tal ha respondido el público? No, genial. Del público me he enterado menos que nunca porque me he puesto in-ears de esos por primera vez. Y eso es lo que ha hecho que yo cante mejor que nunca. Pero a la vez me gritaban cosas y no las entendía, porque los in-ears esos te taponan bien la oreja, ¿sabes? Pero hasta de booty. O sea, yo creo que ha sido de nuestros mejores conciertos. ¡Qué guay! Estáis en un momento increíble musicalmente. Vuestro nombre como banda se ha expandido en muy pocos meses o en pocas semanas y justo ahora que os habéis hecho súper famosos, actuáis aquí en Cobetamendi, en el Bilbao BBK Live.
¿Ha sido un concierto especial comparado con otros que habéis dado anteriormente? O si habéis estado, no sé si habéis tocado en algún otro festival, pero ¿este ha sido especial dado también el momento en el que estáis tan importante para vosotros? En plan que sea un festitocho y tal, hemos estado antes en el Primavera Sound y en Tomavistas. Pero, por ejemplo, es la primera vez que estamos en el escenario más tocho de los que hay, ¿sabes? Que eso ya, pues yo que sé, aunque sea a las 6:30, pues mola. Y aparte es especial porque nuestro sello / más cosas son de por aquí y eso siempre mola. De hecho, vais a pasar más de una vez los próximos meses por Euskal Herria. Vais a pisar Donosti, otra vez Bilbo, quiero decir, vais a andar mucho por aquí. Iruña también, a final de año. Eso es. ¿Os apetece andar por aquí? Porque la gira es enorme, la gira que tenéis prevista es increíble. Sí, no, y volvemos a Bilbao también. O sea, Donosti 2 veces, Bilbao otra, Iruña, Vitoria. A ver, es que es lo natural, porque nuestra gente es de aquí, entonces si por lo que sea aquí caemos bien, pues de puta madre, ¿sabes? Esta cami me la ha dado el Andoni, por ejemplo, pues de booty, pues me la pongo. Ya, cuéntanos esto, ¿cómo ha surgido lo de la camiseta? Estamos comentando que está muy de moda la ropa deportiva, elásticos de fútbol y tal en los festivales. Te has puesto la cami del Athletic, ¿cómo ha surgido esto? Esto es de Pirata, que es la peña del Andoni, que es un colega nuestro y está como muy con nosotros. Y la sudadera que llevaba encima, pues si hacía frío, también era de Pirata. Y bueno, pues iba con las dos cosas y ha caído esta. Estábamos hablando antes de que este año... Os la enseño por detrás, que está... Venga, enseña. Sí, igual, Gaña, en Odeu, como suelen hacer los unboxings, igual ponemos la mano detrás para que no desenfoque. Bai. A ver, Iraia, le ponemos la mano así detrás para que no desenfoque. Justo beso hau, Está aquí ikusi da horre pantailan. Ikusi da, ez, vale. Está chulísima la cami, Ikusi es como viste, ¿no? Sí, ikusi es ver, eso es, bai. A ver si se ha visto, preguntábamos. Rock betorreko dun gazteak hipoiturik iriari zua ematen. Aizu. Hori bai. Esta batere gaizki, Bueno, ¿y qué van a hacer hoy los chicos de Alcalá Norte aquí en Bilbo, en el BBK Live? Porque ya habéis chupado mucho festival, ¿os quedan ganas de andar por aquí, de ver conciertos? ¿Qué vais a hacer? No sé. No hay plan. Ir viendo. Ayer pinchó un colega nuestro, el DJ Gostoso, con el Senda Fatal, que también es colega, pero el Gostoso iba a mi cole. Y lo vimos a él y ya fue suficiente. Hoy, bueno, sé que el Losa, un colega nuestro, quiere ver Slow Dive, así que iremos con él. Y es que después no sé lo que hay. Ah, sí, Nerve Agent. Eso sí que me apetece, porque son colegas del admin y me gusta. Oye, ¿te ha llegado que estamos pinchando vuestra canción a tope en la radio Gastea? Joder. Estamos a tope pues sí, con la vida cañón. Ahora me han agarrado y me han dicho, no, tienes que ir ahí a Gastea, no sé qué. Y he dicho, hostia, eso lo veo en Instagram todo el rato, que me sale así. Ahora os voy a dar más cariño, porque yo decía, ¿qué coño es esto? Ya, bueno, pues está bien que hayas estado aquí, que nos conozcas para... ¿Es plural de chavales o es solo singular? Gastea es joven, es singular. Eso es. Gasteac es plural. Exacto. Exactamente. Ahora Sí, cuídanos un poco, ¿eh? Claro. No, ahora que vamos. A tope. Oye, yo te quería preguntar una Repost, cosita. follow. He visto, bueno, he estado en el concierto que habéis dado y he visto que en el público estaba Diego Ibáñez de Carolina Durante y es verdad que, ostras, tenéis algo en común como música, como grupo. No sé si vosotros también sois fan, porque él estaba como un fan más vuestro dándolo todo en el concierto. A mí me gustan muchísimo dos de sus temas. Nosotros somos amigos del Martín, que es el bajista desde antes de la música y tal, por casualidades de la vida. Bueno, él ya era famoso, pues yo lo conocí sin estar en la música y tal. Y me cayó de booty. El Martín es un fiel a que te cagas. Y fui casi como pensé que se lo debía a la música, fui a verlos al WeThink y ahí empezaron con un tema que se llama Que yo no te pertenezco, aunque a veces lo parezca. Esa me flipa. Y luego hace poco me enseñaron la de las putas gaviotas, que también me parece brutal. Y de hecho hoy cuando he subido aquí he visto a las gaviotas comiéndose la basura que dejaron ayer la peña y he pensado en ellos. Que no era poca la basura. Y la forma de cantar también la tenéis bastante parecida. ¿A Diego dices? Sí, porque es como que cantáis... en mayúscula. En mayúscula, ¿no? Como con mucha intensidad. Pues eso es mérito de un profe mío de canto, porque yo al principio cantaba así grave para parecer Ian Curtis.
Y un profe mío de canto me dijo, tío, lo estás forzando, tu voz no es así, la manera natural de cantar sería más agudo, tú no eres un barítono, no eres un tenor. Me hizo unos ejercicios ahí para sacar el tenor que llevaba dentro y entonces empezó el Alcalá Norte gritado. Mira. Sí. Zoragarri, Alcalá Norte asko izango dugu, oso gertu izango ditugu kide hauek, urrengo aste eta hilabeteetan kontzertu zerrenda amaiezina dutelako esan dugu. Bilbon daude gaur, Bilbon izango dira beste behin aurki, Iruñean, Donostian, Birritan baita ere Gladys de Dein, Dabadabareto, sekulakoa prest daukate, eta gurekin dira gaur kontzertu eskaini berritan, Alcalá Norte Madrildarrak. Por cierto, sabemos que es un centro comercial, Alcalá Norte, sabemos que el nombre de la banda no viene de ahí, si no me equivoco, no viene del centro comercial, ¿no? Viene, mira quién viene por ahí. Vale. Es que no me ha dicho nada que veníamos a esto, échate para allá. Hau da improvisatua. Familia hasi egin da lagunok. Arratsaldeon. Estaba comentando que el nombre del grupo tiene algo que ver con un centro comercial de Madrid. Se parece, es el mismo nombre, pero no habéis puesto este nombre por el centro comercial, ¿no? En primer lugar, enhorabuena por el programa. Gracias. Y bueno, o sea, el nombre realmente corresponde un poco a una zona geográfica de Madrid y tal, ¿no? Sí que lo hicimos un poco por el centro comercial, porque nos molaba el rollo, pero luego es verdad que es un poco la zona, hay más negocios que tienen ese nombre. Pero realmente el gordo y el que todo el mundo conoce es el centro comercial Alcalá Norte. Que a su vez este funciona también. Sí, es el tuyo. El Alcalá Norte, aparte de ser como el negocio más tocho, es un conjunto de negocios, o sea, es un montón de ahí de propietarios de aquella manera que se juntan, como que no es una gran corporación, ¿sabes? Alcalá Norte Inc. Hori da, Euskal Herrian ez dakit, musika talde bati, Baionti, o Garbera, edo Urbil, edo nako zerbait jartzen. Nosotros somos como, eso es como el Max Center, más o menos. Ese rollo. En Baraca, que yo era muy del Jonan de Baraca, Chorrigorri y estas movidas, y me molaba el rollo, y el Max Center era como, pues sí, pues como un Alcalá Norte Euskaldun, ¿no? De aquí. Oye, nos ha dicho Álvaro rápidamente que a partir de ahora nos va a dar like, nos va a reaccionar. Pasó lo mismo con Rosalía, cuando Rosalía os mencionó, porque sabemos que está flipando con vuestra música. Cuando Rosalía nos hizo casito y tal, el admin, el bajista, empezó como a seguirla y a comentarla y no sé qué, ahí como ridículo, y ella pasó de nosotros totalmente. Mira, yo os he cantado la canción. Yo creo que le dio como un venazo raro y dijo, voy a decir una gracia de estos gilipollas, y ya está. Y se ha quedado ahí un poco en esa anécdota, pero vamos, poco más. Pero nos mola, ¿sabes? Nos mola el rollo. Pero poco más, o sea, tampoco... Está bien, gracias, Rosalía. Es que ricasco sube, gracias a vosotros. Pero si no nos seguís, Gastea. Te voy a hacer follow back, tío. Que entre el community manager y que te lo haga en directo. Yo solo le doy a follow back. Zu daukazu Gazteako Instagrameko botera oraintxe bertan. Eta ari da esaten Álvaro, Alcalá Nortekoa, Gazteak ez duela talde hori jarraitzen. Zuzenen eman diozedokegu follow bandari kameran, garbi gera dadin. Arréglalo ahora mismo, por favor. Ahora mismo recibirás la notificación. Bai, noski erakutsi behar da. Bestela berak erakusteko, banda... Bai, noski. Hor. Esa, que la tienes más cerca. Bai, hostia. A ver, followa. A ver si te llega a ti ahora mismo. A ver Está cuánto mirando, tarda. Está mirando. A ver. Ahí está. Iritsi da. ¡Vamos! ¡Venga! ¡Ole! Laguna Gara. Estamos hermandados, estamos hermandados ya, Mira el Pedro, ahí está el Pedro. Pedro fue el primer bajista de Alcalá Norte. El segundo, pero el que más tiempo duró. Efectivamente, ahí está. Es que como estamos terminando, puede ser una bonita foto de... Venga, vente aquí, final, aquí detrás. Posa ahí. Hori da. Venga, bukatzeko, Márcate un Power Ranger, así como... Begiratze ondo. Tieso detrás. Baizu hemen amaituko dugu saio berezi hau, Alcalá Norteko lagunak, aurki beste behin Euskal Herrian lagunok, eskerrik asko tortzegatik, zorte on. Mil esker, muchachos. Eta zaindu, muchas gracias, chicos. Muchas gracias. Vamos ahí. Venga. Laguna Garela, Alcalá Norte. Joder. He cantado una bilbainada en el concierto, ha sido la hostia. Gaztea, BBK Live Gaurko jaialdia. saioa amaitzeko lehendabizi eskerrik asko hor egotegatik, BBK Liveko berezi hauek jarraitzen, urrengo urtean itzuliko gara, bai irratian eta baita iruditan ere, YouTubeen, baita betiko seinalean FM-en, eta hau izan da guztia urtengoan guia bagoaz, festara bagoaz gure gauzak egitera, afaltzera, zerbait hartzera, eta jaialdi zoragarri honekin gozatzera. Beste urte batez, aurtengo ere itzel doalako, eta eguzkia ere atera zaigulako azkenean. Iritsi da eguzkia. Baten garaia.
Aizu, eskerrik asko horregoteagatik, eskerrik asko Alain Perez. Eskerrik asko, benetan. Iraia Kamra. Zuei. Eskerrik asko gure Paula Asensio teknikariari. Eskerrik asko Akon Mediako lagunei ere guztia YouTubera eramateagatik. Eskerrik asko gure zaretako Berezi Fernandez, Jon Fernandez. Eskerrik asko ekoizpenean gure Asier Gurrutxaga, gure jefe ere bai, eta mundu guztiari. Eskerrik asko, beste behin gazte aukeratzeagatik jaialdi hau jarraitzeko. Musu bat, agur!